izaten nuena, etorren ostegunean udalbatza daukagula, apur bat bildu eremu ezber, hainbat proposamen egin ditu, eta beraien inguruan hitz egiteko etorri gara ni Aitzibiri Baibarriaga, eta Ana Etxarte nire taldekidea. Guk egia da, azkenengo hilabeteetan, azkenengo hilabeteak daramatzagu PNV-ek berez oso aurrekontu txikia zuten arlo eta programetarako dirulaguntzak murriztu izana salatzen. Horien artean, aipatu genituen aurrekurteko kurtso, bueno, urtenetako kurtso bukaeran, jolastu parkean programa esitzailea, Otxarkoagako euskara klaseak, edota Samur ambulantziak beste batzuen artean. Izan ere, zerbitzu publikoekiko hartaziak ez dira bukatu. Udalaren gobernu batzordeak bai abuztuan eta bai irailean murrizketa berriak onartu baititu. 2012ko aurrekontuetan onartutako diru partida ezberdinak kaltetuz. Hauen, 110 eta 150 txikitzea ekarriko dutenak. Murrizketa berri hauek, auzo elkarten, migrazio elkarten edota jai batzorde ezberdinen gainean ezarri dira. Hala nola, heziketa zentroetan euskara sustatzeko programa ezberdinetan, ingurugiroarekiko sentsibilizazioan eta heziketaren gainean. Zentzu honetan, berdintasunaren inguruko tailerrak izan dira kaltetuenak. 12 tailer zeuden aurreikusitak eta desagertarazi egin dituzte. Guk uste duguna da, zerbitzu publikoak ukitu edo desagertarazi baino lehen, jendartearen ongizatea ekartzen ez duten bestelako gastuen gainean eragin daitekeela. Bakar batzuen onurarako daudenak hain zuzen. Zentzu honetan, Bilduk datorren udalbatzan eztabaidatzeko proposamen bat egin zuen, irailaren 4an hain zuzen. Proposamen honetan, zinegotzi konfiantza kargu eta hauen zenidentzat osasun estaldura pribatua kentzea eskatzen zen. Aipatutako eskaera hau ez da udalbatzarrera helduko EAJak eztabaida saihesteko asmoz aseguru pribatua urriaren baterik aurrera kenduko dela iragarri baitu. Guk uste dugu erabaki hau, estaldura pribatu aukentzeko erabaki hau, Bilduren etengabeko eskaeraren ondorio izan dela. Alegia, diru publikoarekin ordaindutako privilegioa esabatzeko eskaera. Gogoratzen baduzue Bilduk dagoeneko legegintzaldiaren hasieran uko egin zion estaldura pribatu hau izateari. Aldiz, orain iragarri dute udalbatza baino egun batzuk lehenago. EAJak udalbatzan eztabaidatzearen lotsagorria saihestu nahi izan duela uste dugu. Justifika ezina baita gure ustez privilegio hauek diru publikoarekin ordaintzea. Ostera, gaurko egunean oraindik kargo publikoei zuzendutako funtsezkoak ez diren gastu gehiago egon badaude. Eta Azkunak eta bere gobernu taldeak bere horretan mantentzen dituzte. Horien artean, zinegotzi eta beste kolektibo batzuentzat erosten diren zezenketetarako abonoak daude. Urte honetan, udaleko diru kutxari 40.000 euroko gastua suposatu izan diona. Guk argita garbi daukagu, ez dugu ulertzen mota honetako gastuak mantentzea zerbitzu publikoetan murrizketak jarraitzen diren bitartean. Uste dugu dirua beste lehentasun batzuetan inbertitu behar dela, bai ala bai. Bada garaia, udal honek Bilboko auzokidei inolako onurarik ekartzen ez dieten eta sozialkia inbeste zalantzan jartzen diren jarrera hauek alde batera usteko. Norabide horretan eta aipatzen ditugun privilegio horiek esabatze bidean, iragarri behar duguna da Bilduk uko egin diola udalaren diru kutxari suposatu aldion edozein sarrera jasotzeari. Bestalde batetik, eta aste honetan gertatuko den beste gai bati buruz hitz egiten, baina ez daukana zuzenean udalbatzarekin harremana,
merkatuen hegemonia mantendu eta langileriaren aurka inposatzen dituzten neurri ekonomiko eta sozial hauei erantzunez, 26ko asteazkeneko greba eta gehiengo sindikalak ditu duen greba orokorrarekin bat egingo dugu, lan baldintza duin eta eskubide sozialen alde egiteko. Horrela, adierazi diogu giza baliabideetako zinegotzi arduradunari egun honetako soldata deskontatzeko eskatuz. Eskerrik asko.